Bueno, ahora egiten ari gara gure labekada arrunta, bai? Egiten ari gara molde pila bat, txikiak. Sekale, integralak, espelta. Gaur arratsaldez sartuko dugu labean, biharko banaketan eramateko. Javi hasi baino lehen, 4-5 urte lehen, eto eginen ogia asteburuetan. Astean zehar nengoen beharreak iten, eta gero asteburuetan eta egin duen ogia etxean. Ni nengoen eraikuntzetan, Javi, bai? Eta, karo, gero ja eraikuntza joan zen, gero eta txarrago. Eta, bueno, ogia zeukan movimientoa saltzen zan ondo, eta elkartu ginen, eta erabaki ginen, probatxe abion artean, abere albazan egin olako negozio bat, eta, bueno, daraguz 4 urte elkarrekin, eta prinsipioz, goaz aurrera entzat. Hasi ginenean, gero ikan errostasuna, txufar zeukalako hemen bere labea eta bere orador. Txikiagoa zen horrein ikusten duzuena baino, baina hasteko geneukan. Orduan, hortik aurrera hasi ginen ekoizten ogia, saltzen, eta ateratzen genuen diruarekin, joan ginen saltzen obradorean hori, karo. Gaina, egun gutxiago egiten genuen ogia garai hartan, bakarrik astean bitan edo, eta genukan denbora gehiago, obradorea egiteko. Orduan, karo, lana zen gurea eta bakarrik materialak erosi behar. Eta, bueno, gainera, nahiko reziklatuta dagoena dena hemen eta ekonomia zirkular horrein famatua dena, inbertsioa ez da izan hain handia. Lehen genukan labe bat txikiago, 2 metrokoa, fijoa, eta karo, hasi ginenean ogia saltzen, konturatu ginen ez zela nahikoa hortaz bizitzeko, bai? Eta, bueno, hasi ginen begiratzen hortik, ezagutu genuen jendea, zeukar handiago, 2 metrokoa, giratorio, eta hori. Eta, bueno, erabaki genuen hori egin behar genuela. Ezagutu genuen okin bat, markinakoa, eginda zeukala olako bat, zinuago, zeukan familian herreroren bat, egin ziola transmisioak eta egeak eta bueno, guazi ginen, olako gauza bat egin nahi genuen. 8:30 gatoz labara, eta hasten gara prestatzen honek masak, gero arrastien sartzen dugu zen masak labara, prestatzen dugu goizean. Arrastien, ja, iten dugu 2 labekada, eta barruen dauzen bitartean, prestatzen dugu gaueko masa. Gauz 8:30 arte, egitzi gora 9 arte, goaz lotan albada 3 ordu, 2, eta bueltatzen gara gero, ordu 1:30 bueltatzen gara, ja gaueko masa prestatzeko, eta 7:00 daudana kanpoan, eta goaz ja banaketa egiten. Beti gure asmoa izan zen egitea hori garbi bat, ez erabiltzen mejoranteak eta aditiborik ez, urrun garbiak eta onak, baina, bueno, apurka ikusita merkatua eta gure idea, erabaki genuen pasatzea ekologikora. Etaren, erabiltzen dugun osagai guztiak ekologikoak dira, merkatua daukagu, eta hori zabaldu dugu, merkatu desberdin bat.